singe keine Melodien, ich singe 1, 2, 3, 4. Ich singe keine Melodien, ich singe 1, 2, 3, 4. Ich singe keine Melodien, ich singe 1, 2, 3, 4. Ich singe keine Melodien, ich singe 1, 2, 3, 4. Nik independentzia lotuko nuke burujabetzarekin eta eguneroko erabakiekin. Egunero burujabetzaren bidetik eta hildotik hartzen ditugun erabakiekin. Arazoa ez da horren beste radikalegia zehala gizarte moderatu honentzako, baizik eta kontrakoa. Ez zula benetan asmatzen, gizarte heldu honek zenbait gaietan gaitasun izugarria du oso radikala izateko. Ez zoaz 0 fitxekin, -5 fitxekin zoaz negoziazio batera. Ezkera batxaren kasuan dio. Txispan ikusten ezin dela izan inolaz ere, eta are gutxiago une honetan alderdien arteko akordio bat edo eliteen arteko akordio bat. Inolaz ere. Orduan, erabakitzeko eskubidean reivindikazioak ez hau gaineko zintzurik erabakiak hartzen ez baldin badira. Arditzen hauena da, alderdi independentista komendienak, zez aprobetxatuko marko hori kanpaina bat egiteko eta esateko, arroz sozioekonomikoan, zergatik izan ergo independiente, bestian. Zuk indarnaekoa erakutsi balin badezu, legalak omen ez diren galdeketetan, gero azkenean horrek emaitza izango du galdeketa legal batean. Presa badago eta ikusten hor demora laburrian kapazak izango garela sektore guztietan saltoa egiteko. Oso labur esan da, nik uste enbajadak zabaltzen hasteko moduan gaudela 2024-2025 inguruan. Listo. Eins, zwei.